eta nik lehenengotatik esantena ganera da, me digo que sabes tenien, soldeta da hori ukondoa, nik kantzadan eto. Untxe bertan udan pentsetan hau, urrengo txapelketak nik uste dut, ia suerta puro bat egoten, da gana ondo badoan, udan gudot egon, pilloa guztia azte ganera udako txapelketak asko guztia aztez, iparraldera joan, bertako partidu jolastu, eta hor dekote burue, datorren urteko winterra nino urrun dau, nik guote udie disfrute gudot, udan untxen eguen eukiten nivel bardine gudot emon, nik uste dut bastante ondo gona zela, horren esperantzi dekot, da hori gudo lortu. Pasan urtien nintzen egon oso fine iparraldien, da urton hori espinatxu gudo kendu. Gernikoko gran eslamak eta Gernikoko txapelketa beti hor geratxe aztez beti zozen faltan, winter galdu genuen 5 gran eslama galduta 3 edo, Gernikekoak, urton beudan sin amaitxu, finalea altzara eta pikote moduen aurkari deko zuz erkiaga daleke, badakizko asuntoa gatxe hongo dala, niri piloa guzteko azten Gerniken iragaztie. Aurton badan hobeto, bai, aukera ikusten da, esan oso ondo bilnaz, orduen honek zelan evoluzionetaten, nik uste dut aukerak beti hongo dila.